Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon ikusentzule eta ongi etorri gaur ere egunez egun Iruñe herriko hotsak eta zaratak saiora. Uztailak 27 dugu gaurkoa ostirala, asteburua hor daukagu eta gaur ez ditugu elkarrizketarik izango, baina erakusketaz berdinak ekarriko dizkizuegu. Alde batetik kondestableen aurkitu ditzazkezuen bi, lehendabizikoa uztailaren 31 arte egongo da, Sanferbrik izena dauka, Sanferbrik Legozko Sanferminak, eta izenak dioen moduan, udaletxe plaza sortu dute Legoz eginda eta Sanferminetan. Beraz, hor ikusi daiteke entzierroa eta Sanferminen diseinu guzti hori edo apainketa zenolako itxura hartzen duen hiriak, Iruñeak udaletxe plazan konkretuki, eta dena Legoz eginda. Lan ikaragarria eta oso polita. Horretaz gain, kondestablen, baina hau abuztuaren amaierara arte ikusgai egongo da, Sanferminen omenezko kapera bat eraikitzeko dokumentuak deritzon erakusketa izango da. 1686 garren urtetik 1789 garren urtera arteko dokumentuak dira, oso interesgarriak, eta esan bezala gure saio honetan gaur ikusteko aukera izango duzue. Horretaz gain beste bi erakusketa ditugu, ez Kondestable jauregian, baizik eta San Francisco liburutegian eta Nafarroako artxibategi nagusian. San Francisco liburutegiari dagokionez, horrekin zerikusia daukan erakusketa bat daukate. Liburutegi partekatuak. Gehiago jakin nahi baldin baduzue, ez galdu gure erreportaia, eta bukatzeko edo ez bukatzeko baizik eta bateratu egin ditugulako bi erakusketa hauek, San Francisco liburutegikoa eta Nafarroako artxibategi nagusikoa. Honen kasuan mikro erakusketa bat da, argazki erakusketa bat. Jose Velasco Hernandezen argazkilariaren obrak. Horrekin orduan utziko zaituztegu, baina hori baino lehen gaurko efemerideekin hasiko gara egunero egiten dugun moduan. Gaurko lehenengo efemeridea 1876 garren urtean gertatu zen Estatu Batuetan. Historiako lehendabiziko kable telegrafiko transatlantikoa inauguratu zen eta. 20. mendean, 1921 garren mendean, Frederick Grant Bentin eta baita beste zientzialari batek, aurreko honek zientzialaria zelako, Charles Best zientzialariak, intsulina isolatzea lortu zuten, pankreak jariatzen duen hormona. Goazen uztailaren 27ko titularrekin. Argazki, pintura, eskultura eta bideoerakusketa bat ikusgai daude Zitadelan Los Bragales izeneko bilduman. Nazioko zein nazioarteko 50 artisten lanak dira, eta irailaren 9 bitarte bisitatu daiteke. Iruñeko udalerako administrari lanpostu deialdian 1308 biztanle onartu dira. Azterketa frogak irailaren 8an hasiko dira. Beaumont kontseilariak administrazioaren erreformaren eta pertsonal publikoaren aldeko apustua eta arau arloko garapena nabarmendu ditu bere departamentuaren azken urteko urrats nagusien artean. Legealdiko 3. urteko balantzea aurkeztu du prentsaurrekoan. 13 hautagai finalistek solidaritatearen alde egin duen Nafarroa deritzon nazioarteko 16. saria irabazteko aukera izango dute. Nafarroako gobernuak eta laboral kutxak eskaintzen duten saria 25.000 eurokoa da. Nafarroako langabezia tasa 9,83koa da. Laparra lehendakari ordeak beheranzko joera hau oso positibotzat jo du.
Izan ere, autonomia erkidegoen artean, foru erkidegoak langabezia tasaren jaitsiera handiena izan du. AHT gelditu ekimenak Nafarroako erdialdea zeharkatu du txirrindula martxa batetan. Ekimena makroproiektu honen haien hitzetan zentzugabekeria salatzeko antolatu dute. Ea zenolako azalak ditugun gaurko egunkarietan, Diario de Navarra ikusiko dugu lehenengo. Lerroburu nagusian, Nafarroak 7.900 langile gehiago ditu eta langabezi egoeran dauden 1.200 pertsona gutxiago. Beherago azaleko argazkian, inmigrante talde bat ikusi daiteke Zeutako muga zeharkatu dutela ospatzen Polizia Nazional baten aurrean. Azpian izenburu hau dago, inmigranteen sarrera masiboa. Diario de Noticiasera pasako gara orain. Lerroburu nagusian hau irakurri daiteke. Nafarroak 7.900 enplegu sortu ditu 3 hilekoan eta langabezi tasa baxuena duen erkidegoa da. Azaleko irudian ere Zeutako muga pasatzea lortu duten inmigrante talde bera agertzen da Polizia Nazional berberaren aurrean. Titularrak honela dio, alaitasunezko jauzia. Ea zer daukagun gara egunkarian. Lerroburu nagusian hau ageri da. Madrilek eta Parisek etaren amaiera eszenifikatuko dute urriaren batean. Ezkerrean azaleko argazkian pertsona bat ikonoan espetxean aurkitzen den eta ikono batetan bihurtu den Ahed Tamimi aktivista nerabearen aurpegia Belenen hiriko horma batetan marrazten ageri da. Titular honek laguntzen du, Ahed Tamimi libre aterako da eta sinbolo batetan bihurtuta. Bukatzeko jo dezagun berri egunkarira. Goian eskuinean, lerroburu nagusian, lanik eza 10% azpitik jaitsi da Bizkaian eta Araban ez beste herrialdeetan. Ondoan ezkerrean azaleko argazki nagusia daukagu eta bertan Bizkaiko Zornotza herriko konkretuki etxe bat ageri da, zentro bat, adingabeendako zentro bat. Horren azpian, 40rentzako lekuan 160 dioen izenburua aurkitu dezakegu eta azpi titulua irakurtzen baldin badugu ikusi dezakegu zuzenean irakurri egingo dugu. Elkarrekin Podemosek salaketa bat aurkeztu du Bizkaiko Foru Aldundiaren kontra. Zornotzako adingabeen zentroan gazteak pilatuta edukitzea leporatu diote, 160 daude 40ren lekuan. 30 batek lurrean lo egiten dutela salatu dute. Ondoan, alboan, eskuinean, gainontzeko edukietan, hor ikusi daiteke jazaldiaren irudi bat. Donostiako jazaldia Laboa, Malko eta Irri izenburupean. Horren azpian, gainontzeko albisteetan, Sanperek eta Ezpeletak bukatu dituzte prestaketa lanak bihar turra hartzeko. Azpian, JAP kaleratu dute azkar irakurtzeko euskarazko astekari digitala, 16 orrialdekoa. Ondoan, Gipuzkoak 2030ean hondakinen 170 birziklatzeko plan baten zirriborroa egin du Aldundiak. Eta bukatzeko iskinean, San Ignazioak parte hartze handiko jaiak. Ostirala da, aisialdiaz disfrutatzeko garaia, asteburua hor daukagulako, eta horretarako agenda ekartzen dizuegu. Uztailaren 31 arte Kondestableko atarian Sanferbrik 2018 legozko iruindarrak deritzon erakusketa ikusteko aukera izango duzue. Hala ere, gaurko saioan ere, honen inguruko erreportaia edo erakusketa eskainiko dizuegu. Gaur eta abuztuaren 28 arte Kondestable jauregian, final aurreko San Fermin kartelak ikusgai egongo dira. Sarrera librea da. Uztailaren 29 arte Garesen jaiak ospatuko dira. Ekintzak beteriko programa daukate adin guztientzat. Gaur gaueko 9:30 Arantzadiko parkearen zentroan ilargi eklipsea ikusteko behaketa antolatu du Nafarroako Astronomia elkarteak. Sarrera librea da.
Gaur gaueko 10:00 Burlatako kulturetxean, Señor dame pazientzia izenburua duen pelikula aire zabalean eskainiko da. Sarrera librea da. Vasco, negro. Vasco, negro y gay, pero eso puede ser. Efectivamente. Era berean, bihar, gaueko 10:04 Baluarte Jauregiko teilatu lauean La La Land pelikula ikusteko aukera ere izango da, aire zabalean aurrekoan bezalaxe, baina honetan sarrera bat dago. Sarrerak 6 euro balio du eta pelikulaz gain swing saio bat izango da nahi duenak parte hartzeko. Abrir mi club. ¿Esto va a ser siempre así? Creo que sí. Amaitzeko igandean goizeko 11:00 Jaitzen jardunaldi gastronomikoak emango dira. Bisita gidatuekin, tailerrekin, dastaketekin eta bar. Zerua lainotsu agertuko da, tarteka oso lainotsu bereziki goizean eta egunaren azken ordutan. Ipar osagaiko haizea ahula ibiliko da, arratsaldean tarteka bizi. Temperatura maksimoak gutxi edo nahiko jaitsiko dira. Larun batean zerua lainotsu edo oso lainotsu egongo da, euri txiki egingo du. Arratsaldean lainotzau gutxitu egingo da eta atertu egingo du. Ipar-mendebaldeko haizea ahul bizia ibiliko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira eta maksimoak gutxi edo nahiko jaitsiko dira. Igandean giro eguzkitsua eta temperatura igo egingo da, goizean goiz eta egunaren bukaeran tarteka lainoguneak ikusiko baditugu ere oro har urdina nagusituko da eguneko momentu gehienetan. Haize ahul eta norabide finkorik gabe ibiliko da eta eguerdian ipar ekialdetik finkatuko da tarteka bizi. Temperatura maksimoak nabarmen igo eta maksimoak 25-30 graduren bueltan geratuko dira, gorago erriberaldean. Iruñerriko albisteak ezagutzeko unea. Goazen Zizurrekin. Uztailaren 25ean aste honetan, nahitako sute batek uztatu berria zen landa bat erre zuen Zizur nagusia eta Galarren artean. 10 hektarea hartu zituen suak. SOS Nafarroak arratsaldeko 8:10 gutxietan jaso zuen abisua eta gaueko 9:30 sutea kontrolatuta eta itzalita zegoen. Lizarra, Tafaia eta Kordobillako suhiltzaileak heldu ziren laguntza eskaintzera. Berri positibo batera pasako gara orain eta Zizurrekin jarraituz. 2018 urteko jaiek kartela dute dagoeneko. Nuria Latasaren azkenik izenburua duen obra izan zen boto gehien lortu zuenak eta beraz irabazlea. Botoen 40-44 lortu zituen eta bigarren postuan Juan Ramon Muñozen Soñando Zizur lana dago. Hirugarrenean Iñaki Fernandezen Gaiteroak eta laugarrenean bukatzeko Blanca Pintaren Bende con faja kartela. Zizur alde batera utziko dugu eta Atarrabiara pasako gara. Atarrabiako udalak jendarte hezitzaile lanpostu baterako zerrendak osatzeko deialdia onartu egin du. Aldi baterako kontratu batekin 2 pertsonentzako lana izango litzateke eta urte honetako 2018 urteko abenduaren 31 baino lehen lanean hastea aurreikusten da. Xehetasun guztiak udalaren webgunean aurkitu daitezke. Herriko jaietan salmenta ibiltaria jartzeko eskakizunak aurkezteko epea abuztuaren 10ean irekiko da eta honela mantenduko da irekita irailaren 20 arte. Eskaerak edo eskakizunak udalaren erregistro nagusira eraman beharko dira.
Era berean, irailaren 20 arte datorren ikasturterako 2018-2019 ikasturtean zehar kulturetxeko gelak modu iraunkorrean erabiltzeko eskaera egiteko aukera izango da. Informazio guztia eta eskaera eredua udalaren web-orrian zintzilikatu da. Bukatzeko, jo dezagun Iruñea hirira. Leku libreak daude euskeraz eta gazteleraz eskaintzen diren udako pilates eta gap ikastaroetan. Jogilates, yoga, patinaketa eta zumban ere leku libreak daude. Hoien kasuan gazteleraz egiteko aukera dago soilik. Klaseak abuztuaren lehendabiziko astean hasiko dira eta Iturramako Milagrosako Mendillorriko Zibiboxetan emango dira, baita Antoñuti parkean ere. Izen ematea pamplona.es webgunearen bidez, 948-420-100 telefonoan edota presentzialki aipatutako zentro guzti horietan gauzatu daiteke. Bestalde, gaur ostiralarekin Atardecer Pamplona edo Iruñea ilunabarrean euskeraz programa bueltatuko da. O-plazan burutuko den eta Bernarda Albaren etxea obran oinarrituta dagoen dantza garaikideko ikuskizun batekin izango da. Hitzordua gaur izango da, esan bezala, arratsaldeko 7:00. Horrez gain, gaur ere, Las vacaciones del señor Julot komedia frantsesa Kondestable Jauregira iritsiko da. Jacques Tati aktore eta zuzendariari eskainitako zikloa dela eta. Aktorearen edo autorearen omenez proiektatuko den bigarren filma izango da hau, doakoa eta arratsaldeko 8:00. Irailaren 30 arte irabazi asmorik gabeko entitateek proiektuak edota gazteendako ekintzak edo jarduerak antolatzeko eta praktikara eramateko diru laguntzak eskatu ahalko dituzte. Oinarri eta baldintza guztiak uztailaren 11ko 123. Nafarroako aldizkari ofizialean argitaratu zen eta ara heltzeko aukerarik ez baldin baduzue ere pamplona.es webgunean bildu da. Ostatu eta sukalde lanetarako persona bat behar da Iruñan kurrikuluna bidali rotxabar@gmail.com elbidera. Bi gelzero behar dira Iruñan kurrikuluna bidali partez@sigrek.es elbidera. Giza hezitzailea behar da lanaldi osorako gaueko txandan lan egiteko. Kurrikuluna bidali sp badlau4082@gmail.com elbidera. Arategi saltzailea behar da lanaldi erdirako goizez. Kurrikuluna bidali pradofernanda@gmail.com elbidera. Sukaldaritza eta garbiketa lanetarako bi langile behar dira lanaldi osorako astelenetik larun batera. Kurrikuluna bidali hosteleria-selección7@gmail.com elbidera. Haur eta lehen hezkuntzako 4 irakasle behar dira Iruñan. Kurrikuluna bidali pedro.lopez@aloaspain.com elbidera. Altzari muntaketarako persona bat behar da, 1 eta 3 urte tarteko esperientziarekin gutxienez. Kurrikuluna bidali montajes.dobaiko@gmail.com-era. Kontabilitate lanetarako bi langile behar dira Iruñan gutxienez 5 urteko esperientziarekin lanaldi osorako goizez eta arratsaldez aritzeko. Kurrikuluna bidali oiane.burgi@randstad.es elbidera. Ilapaintzaile estilista behar da Iruñan, interesatuak deitu 646-62-4 zenbakira. Berogailu eta klimatizazio lanetarako bi iturgin behar dira Iruñan. Kurrikuluna bidali sergio@seiman.es elbidera.
Autoeskolarako irakaslea behar da derrigorrez titulazioarekin kurrikuluna bidali buela@gmail.com helbidera. Elikagai enpresa batek 5 langile behar ditu kurrikuluna bidali pamplona@sinergie.es helbidera. Ingurumen teknikaria behar da kurrikuluna bidali argoitoiz86@yahoo.com helbidera. Elektrizista behar da erdi edo goi mailako titulazioarekin kurrikuluna bidali intelek-instalaciones@hotmail.com helbidera. Familia arteko gaietan lan egiteko 2 psikologo behar dira kurrikuluna bidali cborja@hotmail.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez, bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz, aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu peletak lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri Don Esteben.